Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, Samsung hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Birgiti! Ikuskizun, kontzertu, erakusketa, bideolanak... Asko eta asko dira, astean zehar Iruñerriak eskaintzen dituen kultureko izpenak. Zaila da guztia jarraitzea, eta zaila da halaber guztiaren panorama bat izatea. Klik batean saioan, azken urtean Iruñerriko kultur munduak sortutako gai nagusiak jorratuko ditu. Erreportaje eta elkarrizketa bidez, Iruñerriko kultur eskaintza eta sorkuntzari helduko diogu. Emakume sortzaileei tarte berezia eskainiz. Euskal Herriko hiriburua Burgorrean dago. Musika talde berria, kultura espazio autogestionatuen sorrera, idazle askoren norapena, ezagutu nahi? Arratsaldeon guztioi, hilak 30 ditu gaur astelena da eta Euskal Autonomia Erkidegoan Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria buru duen labi berriz bildu da gaur egoera epidemiologikoa eta asistentziala aztertzeko. Horrez gain koronavirusak eragindako pandemiari aurre egiteko asmoz, egun indarrean dauden neurrien moldaketak azaldu ditu Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak Udane Arbeok emango digu horien berri. Labiren aholku batzordeak koronavirusari aurre egiteko indarran dauden murrizketetako batzuk leuntzea erabaki du besteak beste edukierak. Jarduera guztietan baimendutako gehieneko edukiera 160koa izango da lokal eta instalazio guztientzat, ostalaritzan salbu 150koa izango baita. Aldiz futbol estadioetako edukiera 130 handituko da. Jarduera guztietan baimendutako gehieneko edukiera 160koa izango da lokal eta instalazio guztientzat, muga espezifiko bat aplikatzen den kasuetan izan ezik. Oro har edozein motatako gizarte, kultura edo kirol ekitaldirako esparruetan gehienez ere 600 pertsona bildu ahal izango dira barnealdeetan eta 800 pertsona kanpoan. 1.600 eta 5.000 pertsona arteko edukiera duten esparruetan, barnekaldeetan 800 pertsonako maksimoa izango da eta kanpoan 1.500 pertsonakoa. Hala ere, Sagardui Sailburuak azpimarratu du indarren jarraituko duela merkataritza, gizarte eta kultura jarduera guztiak goizeko ordu batetan ixteko muga ordutegiak, baita gazte lokalen eta gaueko aisialdiko establezimenduen itxierak ere. Edukieraren inguruko neurriak malgutzaz gain mahaiaren bueltan bil daitezken jende kopurua 8 pertsonara igotzea erabaki du labik. Barran edo zutik kontsumitzeko debekoari eusten zaio barruan zein kanpoan eta arau horiek berak aplikatuko zaizke joko lokalei eta txokoei edo elkarte gastronomikoei. Musukoaren erabilerari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiaren abuztuaren 3ko autoaren arabera, zuzendu egiten da hondartzetako eta igerilekuetako joan etorrietan eta ibilaldietan maskarak erabiltzeari buruzko atala. Hau da, nahitaezkoa izango da maskara erabiltzea pertsonen arteko gutxieneko distantzia etengabe mantentzea ezinezkoa denean. Neurriak zertxobait malgutu badira ere, Osasun Sailburuak prebentzioaren arloan tentsio soziala mantentzeko beharra azpimarratu du. Maskara, distantzia, pilaketak saihestea, barneko espazioak aireztatzea eta txertaketa aintzat harturik. Gauzak horrela prebentzio neurriak eguneratzeko dekretu berria onartuta, hori bere irailaren batean asteazkenean jarriko da indarrean gaueko 12etan. 73 kasukoa izan zen. Egoera horrela dela Euskal Herria Bilduren mahai politikoak ikasturte politikoko lehen bilera egin du gaur Donostian duen egoitzan. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak hartu du hitza horixe bukatzean eta adierazi duenez, ikasturteko erronka nagusiez aritu dira bilkuran besteak beste, lehen erreflexioa pandemiaren bueltan egin dute entzun dezagun. Eta zentzu horretan berriz ere Euskal Herria Bilduk oso argi utzi nahi ditu zeintzu diren osasun publikoaren arazo baten aurrean beti defendatuko dituen kriterio eta norabideak. Lehenengoa, guk komunitate zientifikoak ordezkatu eta defendatzen dituen kriterioak defendatuko ditugu.
ez farmazeutikoak edo multinazionalen interesa, baizik eta komunitate zientifikoak defendatzen dituen kriterioak. Uste dugu hori dela egokiena. Eta bi, guretzat osasuna beste bizitzaren arlor batzuk bezala, administrazio publikoaren ardura dira. Zaintzarena, naturarena, justizia sozialarena eta barrak diren bezala. Eta zentzu horretan, pandemiaren erdian askotan galdetu diogu gure buruari eta baldera pausatu dugu herriaren aurrean eta da zerbait ikasi dugu? COVID-19arekin jarraituz, Jan Castex, Frantziako lehen ministroak baieztatu du pertsona ahulenak txertoaren 3. dosi bat jasotzen hasiko direla irailean. Txertaketa berri hori hilaren 12an edo 13an hasiko da egoitzetan. Bide beretik 65 urtetik gorakoek irailaren hasieratik erreserbatu ahal izango dute, hitzordua indartze dosi hori jasotzeko beti ere, 2. eta 3. dosien arteko 6 hilabeteko epea errespetatuz. Giza eskubideen Europako gorteak atzera botatu derrigorrezko txertaketaren aurka 600 suhiltzaileek baino gehiago jarritako helegitea. Eta Jan Castex Frantziako lehen ministroak adierazi du txertoa jartzen ez dutenek zigorra jasoko dutela. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak uztailaren 12an egindako iragarpenaren arabera jendaurreko lan egiten duten hainbat kategoria profesionalek nahita ez hartu beharko dute txertoa. Profesional soziosanitarioen eta babes zibileko langileen kasua da hori. Castex lehen ministroak egutegia berretsi du, irailaren 15era arte ezarri diete lehen dosia hartzeko epea, eta txertaketa pauta osoa jartzera behartu dituzte urriaren 15erako, baldin eta zerbitzutik aldi baterako kendu eta soldata jasotzeari utzi nahi ez badiote. Aldiz Castexek ziurtatu du Frantziako gobernuak ez duela lantokietan osasun baimena eskatzeko asmorik. Bestalde ziurtagiria beharrezkoa den gunetako langileek, hala nola kulturgunetakoek, kirolgeletakoek eta ostalaritzakoek ziurtagiria beharrezko izango dute lan egiteko abuztuaren 30etik aurrera. Ostera lehen ministroak gogorarazi du 12 eta 17 urte bitartekoei irailaren 30etik aurrera eskatuko zaiela osasun ziurtagiria jada beharrezkoa den lekuetan. Horretarako ikastetxeetan txertatzeko bidea errazta hitzeman du. Testuinguru honetan Castexek baieztatu du pertsona ahulenak txertoaren 3. dosi bai jasotzen hasiko direla datorren hilean. Txertaketa berri hori irailaren 12an edo 13an hasiko da egoitzetan. Bide beretik 65 urtetik gorakoek irailaren hasieratik erreserbatu ahal izango dute hitzordua indartze dosi hori jasotzeko, beti ere 2. eta 3. dosien arteko 6 hilabeteko epea errespetatuz. Edo nola ere oraingoz ez da aurreikusten 12 urtetik beherakoak txertatzea, nahiz eta neurri horren alde egin duen Frantziako pediatria elkarteak. Horrez gain, irailaren 2an itzuliko diren Nafarroa Behereko, Lapurdiko eta Zuberoako ikasleek maskara eraman beharko dute. Gainera ikastetxetan urruntzen neurriak eta mailen araberako bereizketa errespetatuko dira. Ikasturte berriaren atarian, Jan Castex Frantziako lehen ministroak esan du 12 eta 17 urteko ikasleen artean 160 dagoeneko txertoa jarrita duela, eta beraz ez dagoela arrazoirik ikastetxeak ez irekitzeko. Gainera irakasleen 178 gutxienez txertoaren dosi bai jaso dute, osasun agintarien datuen arabera. Nerabeen txertaketa zifrak altuagoa dire Ipar Euskal Herrian. Irailaren 2an itzuliko diren Nafarroa Behereko, Lapurdiko eta Zuberoako ikaslek maskara eraman beharko dute eta ikastetxeetan urruntzen neurriak eta mailen araberako bereizketa errespetatuko dira. Oraingoz 12 urtetik beherakoei txertoa ematea baztertu du lehen ministroak. Horiek hala lehen hezkuntzan kasu positibo batekin klasea itxiko da. Eskolan eta lizeoan positibo batekin kontaktuan egonez gero txertatutako ikasleek ikastetxera joaten jarraitu ahal izango dute, eta txertatuta ez daudenek etxetik jarraitu beharko dituzte eskolak. Unibertsitateko ikasleen kasuan 7 egunez etxeratu beharko dira positibo ematen dutenek, baita berekin kontaktuan izan direnek ere. Bien bitartean Hego Euskal Herrian 6 urtetik gorako haurrek musukoa jantzi beharko dute oraindik ere. Gainera beste neurri baten berri ere eman du Pilar Alegria Espainiako Gobernuko hezkuntza ministroak. Ikasgeletan ikasleen arteko distantzia 1,5 metroa izan beharrean 1,2 metrokoa izateko aukera. Nafarroako Gobernuak bat egin du aurrez aurreko hezkuntzaren aldeko apustuarekin. Horretarako aurreko ikasturteko prebentzio, garbiketa eta higiene neurriak mantenduko dituzte, eta ikastetxeak sektoreka banatuko dituzte aurten ere. Gainera gehienez 20 aurre egongo dira aurrezkuntzako ikasgeletan, eta aurreko ikasturterako jarritako lanpostu gehigarriei eutsiko diete.
Edonola ere hainbat aldaketa izango dira. Ikasturte berri honetan jolastokien gauza partekatzeko aukera izango dute. Haurrezkuntzako umeek ez dute maskarari jantzi beharko jolastokian daudenean eta ikastetxeei CO2 neurgailuak emango dizkiete. Gaineratu dute ordutegi jarraituarekin hasiko dituztela eskolak oraingoz. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskolei dagokienez Jokin Bildarratz Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuaren esanetan ekainean bidali zuten protokoloko neurri gehienak agertuko dira oraingoan ere eta mantendu egin beharko dituzten maskararen erabilera, pertsonen arteko distantzia eta aireztapena besteak beste. Zuhurtzean oinarritutako protokoloa izango dela ziurtatu du eta eskolak aurrez aurre ematearen garrantzia nabarmendu. Gaiztatuta, Nafarroako gobernuak helduentzako euskara ora kanpaina aurkeztu du euskararen ikaskuntza sustatzeko. Batek bat gazteei zuzendu zaio haiek euskara ikastera bultzatzearren. Euskara ikastea autu erakargarria baita, bizipen eta aukera asko ematen dituena. Heldu gazteenei zuzendu zaie Nafarroako gobernua euskara ora euskalduntze kanpainarekin. Euskarabideak eta 33 toki entitatek zein euskaltegiek beste gizarte eragileekin batera parte hartuko dute aurtengoan eta batik bat gazteei zuzendu zaio, haiek euskara ikastera bultzatzearren, euskara ikastea autu erakargarria baita, bizipen eta aukeran hitz ematen dituena. Aurtengo kanpainaren leloa euskara ahora, horren bitartez herritarrak euskal munduaren aberastasuna deskubritzera animatu nahi ditu, bai eta ikastaroetan jende berria ezagutzeko aukera aprobetxatzera ere. Kanpaina irailean zehar luzatuko dute eta xehetaldea dela eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak ezohiko parte hartzea izango du matrikulazio deia luzatzerakoan. Eta nork mugitzen du mundua gazteak ez badira, nork aberasten du kultura etengabe, nork du begirada desberdin bat gauzekiko gure gizartean. Euskarak bide hori aberatsagoa izateko atea irekitzen die zalantzarik gabe. Euskaltegien partetik, AEKako Beatriz Buldainek aurreko ikasturtean izandako zailtasunak ikasleen bultzadaz gainditzeko gai izan zirela nabarmendu du, eta eskertu du berriro ere, foru agintaritzak bai 33 udalerrik martxan jarritako laguntza sistema. Halaber, pozgarria da Nafarroako gobernuak hainbat udalekin batera helduak euskara ikastera bultzatzeko antolatutako kanpainari eustea. Eta bertan beste behin ere gu hemen izatea euskarabidearekin batera. Gauzak horrela irailaren 27tik aurrera, matrikulazio epea irekiko dute hizkuntza eskola, euskaltegi publiko zein herri ekimeneko euskaltegietan. Euskera, ahora. Ez behar bati heldu behar diogu jarraian izan ere ertzaintza plentzian emakume bati egindako sexu erasoa ikertzen ari da segurtasun sailak jakitera eman duenez biktimak berak jarri du salaketa igandean. Plentziako udalak baieztatu duenez igande goizaldeko ordu 2:30 aldera jazo zen eraso matxista Plentziako hondartza inguruan. Gainera talde bortxaketa izan ote den ikertzen ari dira udaleko iturrien arabera. Asteburuan 17 urteko emakume bat bortxatu dute Plentzian, Bizkaian. Gertakariak igande goizaldean izan ziren Plentziako hondartzaren inguruan eta biktimak berak salaketa aurkeztu zuen atzo goizean. Salaketa jada ikerketa fasean dago segurtasun sailako hartarazi duenez, baina oraindik ez dute inor atxilotu. Plentziako udaleko iturri jakitera eman dutenez, erasoa goizeko ordu 2:30 aldera gertatu da eta talde bortxaketa izan ote den ikertzen ari da ertzaintza. Plentziako udalak bozeramaileen batzordea deitu du astelehen honetarako gertaera horiek gaitzesteko agiri bat adosteko. Sorginen alabak Plentziako eta Gorlizko mugimendu feministak deituta elkarretaratzea egin zuten atzo eraso matxistarik ez dugu onartuko lelopean. 100 lagun bildu ziren portuaren inguruan batez ere gazteak bi udalerriak batzen diren tokian. Aurrean izango gaituzue eta aski da bezalako mezuak irakur zitezkeen karteletan. Talde feministaren esanetan, eraso bakoitzeko beti egongo da mugimendu feministaren erantzun bat, jarrera matxistak edozein unetan eta edozein lekutan izan baitaitezke, ez jaigeroan bakarrik. Testuinguru honetan berdintasun, justizia eta gizarte politiketako Beatriz Artolazabal sailburuak sexu erasoa gaitzetsi du sare sozialetan, beti biktimekin ez beti da ez Twitterreko kontuan txiokatuz.
Lan arlora jauzi eginda 201. greba eguna dute gaurkoa Tubacexeko langileek atzo bete zituzten 200 egunak eta orain arteko ibilbidearen balorazioa egin dugu Ixon Erretes Tubacexeko beharginarekin batera. 200 egun baino gehiago daramatzate Tubacexeko langileek greba mugagabean. 6 hilabete baino gehiagoren ostean grebari tinko eusten diote. Ixon Erretes beharginak aurrera jarraitzeko lan eskubide eta etorkizunaren defentsaren alde egiteak indarra ematen diela azaldu dio Hamaika telebistari. Indarra ematen digu jakiteak zerbait bidezkoa egiten ari garela, gure lana, gure etorkizuna, gure horren defentsan gaudela, gurea dena. Uztailaren hasieran Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak arrazoia eman zien langileei 129 kaleratzeak legez kanpo utziz. Baina enpresak helegitea aurkeztu zuen eta beharginak ziurgabetasun egoeran daude Espainiako auzitegi gorenaren erabakiaren zain. Hala ere, inflexio puntua egon daiteke abuztuaren 11an langile batzordea eta zuzendaritza bilduko baitira aldi baterako erregulazio espediente berri bat negoziatzeko. Baina Erretesek azaldu du itxaron beharko dutela, hainbatetan erregulazio espedienteaz bakarrik mintzatu baitira. Nahi izan da bakarrik aldi baterako espediente hori horretaz hitz egin eta beste zertaz ez. Laugarren erregulazio espedientea proposatu du zuzendaritzak urte eta erdian, zehazki pandemiaren ostean merkatua egonkortzen hasi denean, hau da beharginen ustetan beharrik ez dagonean. Badakitenean bat beharrik ez legokela eta bi, zer espero dute, zerrendan zeuden 128 pertsona horiek aldi baterako erte horretan sartzearena, orduan esperoan gaude. Izan ere egoera konpondu ezean auzibidea gutxienez 6 hilabete luza daiteke eta beharginek aitortu dute ezer gutxi espero dutela zuzendaritzaren partetik. Eta berriz ere punturik garestienera heldu da argindarraren prezioa Hego Euskal Herrian. Iragan ostiralean erregistratutako errekorra hautsi du asteleenean megabatioaren prezioak. 124,76 eurora helduta. Espainiako gobernuan igoerak kontrolatzeko neurrien eztabaida betean dago. Eta Teresa Ribera Trantsizio Ekologikorako ministroak hitza hartuko du arratsaldean Madrilgo Kongresuan. Marka hautsi du gaur enekarrenez Hego Euskal Herrian argindarraren prezioak. Astelenean 124,45 eurora heldu da megabatioa orduko. Abuztuaren 26an erregistratutako 122,76 marka hautsiz eta zerrenda historikoko buruan jarriz. Hori izango da egunean zeharreko batazbestekoa. Baina argindarra garestien den eguneko momentuan goizeko 9:00 10:00 alegia 122 eurotik gora ere heldu da. Abuztuan zehar bata bestearen atzetik etorri dira gorakadak, hainbat faktorek eraginda. Abuztuaren 9:00 13:00 bitartean bero olatu bedean eskariak gora egin zuen unean, CO2 isuritzeko eskubideen eta gasaren garestitzeek eta energia berriztagarrien eskasiak, bereziki eolikoaren akaize faltagatik, goraka bultzatu zuten etengabe argiaren prezioa. Joan den astean berriz, duela 2 asteko marka horiek guztiak hautsi izan ditu. Eta asteazkenetik ostiralera bitartean, segida historikoko 5 prezio garestienetatik 3 erregistratu dira. Bolada honi aurre egiteko zer neurri hartu beharko liratekeen eztabaidatzen aritu dira Espainiako gobernuko kideak azkenaldian. Zergat jaitsita gutxitu dute igoera etengabeak erabiltzaileengan eduki duen inpaktua. Beza 21%tik 10%ra beheratu du gobernuak abendura bitartean. Hala ere, epe luzeragoko neurriak eskatzen ditu arazoak, eta koalizioko gobernuko kide Unidas Podemosek enpresa energetiko publikoa osatzera deitu du azken asteetan. Baita dekretu bidez energia nuklear eta hidroelektrikoaren prezioa mugatzea ere proposatu du alderdi moreak. Ikusteko dago gobernuak zer erabakia hartzen duen, eta horren inguruko argibideren bat ematen duen Teresa Ribera Espainiako Trantsizio Ekologikorako ministroak Madrilgo Kongresuan gaur arratsaldean egitekoa duen agerraldian.
Bestaldetik, euskal presoen urruntze politika bertan bera uztea eta graduen progresioa normaltasunez ezartzea. Eskaera horiek berretsi zituen Sarek ostiralean Bilbon, ibilan etxerako bidean lelopean. Aste nagusian egin ohi duten manifestazioa egin dute aurten ere, jairik izan ez den arren. 2000 pertsona inguru batu ziren eta hainbat konpartsak bat egin zuten protestarekin, baita kulturaren arloko zenbait norbanakok ere. Urtero lege Sarek manifestazioa egin zuen Bilboko aste nagusian. Aurten jairik ez degon arren, Sarek protesta egin zuen ostiralean euskal presoen urruntze politika bertan bera ustea eta graduen progresioa normaltasunez ezartzea eskatzeko. Espetxe politikaren baitan eman diren urratsak aintzat hartuta, bidea egiten jarraitzeko, izan ere tamalez, oraindik ere salbuespen legedia aplikatzen jarraitzen da. Behin eta berriz esan dugu ez dugula privilegiorik nahi, euskal presoei euskal presoentzako ez dugu privilegiorik eskatzen, baina bai gainontzeko presoei aplikatzen zaien araudia berbera aplikatzea eskatzen dugu, ez? Hala horretan lan egiten jarraituko dutela berretsi du Sarek. Ibilian etxerako bidean lelopean 2000 pertsona inguru batu ziren eta hainbat konpartsek bat egin zuten protestarekin. Gauzak horrela, Sarek bi ardazpean lan egiten jarraituko duela nabarmendu zuen. Batetik euskal herriratzean eta bestetik gradu progresioan. Euskal herriratzean eta salbuespen legediari amaiera emateko helburuarekin eta graduen progresioan, ez? Izan ere ardatz horiek gabe uste dugulako benetako etxeratze prozesu bat ematea ezinezkoa delako, ez? Ekitaldia plaza berrian bukatu zen eta amaierako irakurketan herritarren konpromisua eskertu zuen Sarek. Ostera hausnartzeko eta eraikitzeko asmoz Euskal Herriko antolakunde ezberdinen militanteak zein mugimenduak artean izan dira abuztuaren 25-tik 29-ra iraultza txikien akanpadan. Horrela ehunka lagunek piztuko dugu sua lelopean bizimodu alternatibo ez gogoeta egin dute. Abuztuaren 25-tik 29-ra antolatu da iraultza txikien akanpada. Oraingo honetan Arteako basoan. Piztuko dugu sua lelopean herri mugimenduen topagunea bi erronka nagusiei erantzuteko antolatu da. Batetik herri mugimenduek elkarren berri izateko eta bestetik sareak eraikitzeko. Naiz irratiak Gorka Nobales iraultza txikien akanpadako antolatzailetako bat elkarrizketatu du. Bertan ekimenaren nondik norakoak azaldu ditu eta nabarmendu du mugimenduen saretzea sustatu nahi dutela. Itaren helburu bat beti izan da saretze bat sustatu, ez? Herri mugimenduan dabilen jendeen artean, ez? Uste dugu horrek onditzen dula asko gure gaitasuna mundua eraldatzeko. Orduan, saiatzen ari gara, zerbait oso partertzailea sortzen, konspiratzen lagunduko gaitunak, gogoetatzen lagunduko gaitunak, denetarik. Lehenengo edizioak 3 eguneko programazioa izan zuen. Aurten berriz antolatzaileek egitaraua luzatzea erabaki dute. Eta ehunka lagunek eman dute izena askotariko gaiez hausnartu, eztabaidatu eta eraikitzeko asmoz. 3 gune ezberdinetan banatu dituzte hitzaldiak, mahai inguruak eta beste 11 ekintza, baina horrez gain umeentzako gunea ere sortu dute. Izan ere, Nobalesek azpimarratu du aurtengo edizioak bizi dugun osasun egoeran zerbait esateko dutenei ahotsa eman diela. Eta aldi berean pandemiak utzi dituen hutsuneak azeleratu nahi izan dituela. Nahi izan diogu ahotsa eman, garai hauetan zerbait esateko daukan baina edozein mugimendu ez? Uste dugu gure paradigmaetara llegatzeko bidea eta estrategiak modu batean ere berpentsatzen hasi behar direla, ez? Egoera latxa honetan gaude, pandemia honen ondorioak pairatzen. Horrela, Euskal Herriko antolakunde ezberdinen militanteak zein mugimenduak pilpilean dauden gaiez mintzatu dira. Tartean, klima aldaketa, politika, gizarte, ekonomia eta etxe bizitza. Bizimodu alternatiboez gogoeta egin dute.
kapitalismotik eta patriarkatutik urruntze aldera. Eta nazioarteko gaiei helduta berriz, hainbat suziri jaurti dituzte Kabulgo aireportuaren kontra. Hiriburuan tentsioa da nagusi azken egunetan. Joan den ostegunean el Estatu Islamikoaren Afganistango adarrak ia 200 pertsona hil zituen eraso suizida batean, eta geroztik alerta egoeran dira nazioarteko tropak. Atzo iluntzean Ameriketako Estatu Batuetako armadak ustez lerraiuz beteta zegoen ibilgailu bat zartarazi zuen, eta erasoan gutxienez 6 zibil hil zituen, tartean 2 adingabe. Beste eraso bat izan da gaur goizean Kabulgo aireportuan. Suziri batzuk jaurti dituzte ibilgailu batetik. Estatu Batuetako gobernuko iturrien arabera, aireportuaren aurka jaurtitako 5 suziri eraitsi egin ditu aireportuko defentsa sistemak. Beste suziri batzuek ordea, aireportuaren inguruko Kair-Kana auzoko etxebizitza eraikin batzuen aurka jo dute. Jen Saki, etxezuriaren bozeramaileak adierazi du, eraso, ebakuazio lanek bere horretan jarraitzen dutela aireportuan bertan. Azken egunotan, Kabulgo aireportuaren inguruan eta hiriko beste leku batzuetan izandako eraso eta leherketen artean, azkena da oraingoz gaur goizekoa. Aldez aurretik, atzo bertan, beste suziri batek hiriburuko eraikin bat jo zuen, eta Estatu Batuek ibilgailu bati eraso egin zioten drone batekin. Antza denez, aireportuan beste eraso bat ekiditea izan zen Estatu Batuen helburuan. Bestalde, joan den ostegunean, Daeshen bertako adarrak aireportuan egindako erasoak 170 hildako eragin zituen. Asteartera arte jarraituko dute Estatu Batuek Kabulen, azken orduko aldaketarik ezean behintzat. Egun horretan egin beharko lukete lurraldetik alde azken soldadu amerikarrek, orduan amaituko da ebakuazioa, eta milaka izango dira lurraldetik irten gabe geratuko diren mendebaldeko estatuen kolaboratzaileak. Aireportuan bakarrik ez, lurraldearen mugetan ere milaka dira bertatik atera ezin da pilatuta dauden herritarrak. Kulturan 80 urte zituela zendu da Charlie Watts, The Rolling Stones taldeko bateria jotzailea abuztuaren hasieran iragarri dizuen lehenbizikoz. Wattsek ez zuela taldaren hurrengo biran parte hartuko bere osasun egoera zela, eta iragan astean egindako ebakuntza baten ondoren zendu zen Watts, eta musikarekiko maitasun mezuek bete dituzte sareak egunotan. Gaurkoan hasi gaitezen berriro Depotes taldea Arrasatearraren bideokliparekin emango diogu bukaera albisteiari. Arietzan aurtengo ekainaren 12an diskoa aurkezteko eginiko kontzertuan harturiko irudiekin eginiko klipa da. Eta gustoko izango duzuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian, ondo izan eta bihar arte. Nahi duzu nik zuri abestea, hitz egiten ausartzen ez naizenean, egindako guztia gaizki egin dudanean.